Inigo Azkona naiz, argazkilaria. Prentzan hasi nintzen lanean, hasiera baten, eta ordutik aurrera lan desberdinak egin izan ditut, bai prentzan eta bai gizarte arloko lanetan, ez? Eta, elantxobenekin daukadan harremana, nire aita bertokoa da, eta txikitatik ona gatoz, familia bertokoa da, eta apur bat hori. Vale, ni Xavier, Enbeita Ibarra, eta gaur egun bertsolaritzako irakaslea, garai batean plazan bertsotan ibilitakoa, eta batez be idazte zalea, noberantzako, baina ez idazle, eta kasualidadez Inigoren bikotekidea proiektu honetan. Eta zu zara proiektu honen sortzaile, beraz, zeuk esango duzu, idea hau nundi datorren? Badakizu apur bate idea hau elantxoberekin daukadan harremana apur bat islatzen dago, ez? Txikitatik ikusi dut zelan arrantza mundua hemen galtzen joan dan. Argazkilaria naizenetik apur bat etapa guzti horrek kongelatzen edo saiatu naz. Eta azkenengo proiektu hau izan zen azkenengo itxasuntziak hemendik desagertu zirenean, arrantza mundu hori desagertu zenean, bertako momentu horretan bizi izan egoera islatzeko proiektu bat, ez? Itxasuntzirik ez zegoen, beraz... Azkenengo itxasuntzia ezagutu zendun? Bai, azkenengoa izan zen Beti Anaitasuna, eta 2012an jubilatu, ondoratu eben edo, eta azkenengo hirurak, azkenengo biak, Ogoino eta Beti Anaitasuna, Ogoino ni ateratzen nintzen, itxasora, arrantza egitera, Antonekin eta bertako tripulazioarekin eta argazkiak egitera. Eta hori ondoratu zuten, bastakit 2010an edo, eta hemen beste 2 urtetan edo geratu zen Beti Anaitasuna. Eta hortze sortu zen apur bat, lan hau egiteko gogo hori, ez? Eta hasi, eta izan zen apur bat, sortu zen gauza bat, ez? Bodega topaten hasi netzen, bodega dire, arrantzaliek sareak eta gortan zituzten tokiak, arrantza tresnak eta bar. Eta orduan, lantxoben geratzen ziren bodega bi edo bakarrik zeuden, antzinako instrumento guzti horiekin, eta bat aukeratu, eta hor hasi zen apur bat oso era naturalean argazkiak egiten, ez? Antonekin adibidez hasi nintzen, Antonekin oso harreman estua neukan Ogoinoan ateratzen nintzelako berarekin eta bat, eta Antonekin hasi nintzen argazki bat egiten, hortik bere emazterekin zareina izan dakoa, eta apurka elantxobeko herritarrak erretratatzen hasi nintzen oso era naturalean. Ez zegoen proiektua oraindik ez zeukan helburu fijorik, ez? Lan hau egingo dut eta ikusiko dute nola helduko dan, ezta? Eta lan joan zen. Eta handik gitxira ikusi nuenean apur bat indar hartzen zebiela eta 20 pertsona zeudela hor, eta historia potente bat zegoela hor kontatzeko, arrantzale hauen bizipenak eta beraiak izan dira azken finean herria mantendu izan dutena, ez? Arrantza izan da ekonomia herri honetan, orduan pertsona horien historiak eta falta ziren apur bat islatu, ez? Bodegetan argazkiak egiten dituenean, historia pioa kontatzen zizkidaten. Beraien historiak itxasuan zeudenean, zelan hasi ziren, umeak zirenean, mutil txiki, ez dakiz zer, eta esaten guzti hau nolabait argazkitan ez da geratzen, ez? Eta, zurekin hitz egin nuen, horretarako, ez? Horre, Mentrameko terrazan. Garagarro pare batekin. Eta hor sortu zen apur bate ideia. Ideia apur bate bion proiektua, apur bate... Zuk saldu zeunztan proiektue, eta gero zer izan zen oso diferenteak dire. Hola ikusten duzu, bai. Honi hasieran kontatu zendunean argazki estatikoak, danak espazio baten, nire imaginarioan zen, zelako liburu aspergarria izango den. Bai. Eta gainera hasierako asmoa zen jendearen biografiak idaztea. Bai,
Bai, hori egia da, bai, hasiera baten, bueno, eta argazkiak azkenan noran izan dira, ezta? Azken finean garrantzia protagonista horiei eman nahi nien, ez? Bai, karo, baina nik zure argazkiak hartu eta batean zenan, joder, hau ez da argazki estatiko zerrenda bat, edo segida bat. Bai. Badago movimentua, biografiak ez daukate hemen... Bueno, nik uste... Apuro eta komplejatu nintzen, bueno. Argazki hona ikusita. Ez, bueno, azken finean, nik uste horre, argazkiei laguntza, testu batek behar zuten ere. Bai, horregaz adoz, baina hasieran idazten hasi ginen testu estiloa zan, oso biografia estandar bat. Bai, ez dakiz urtetan jaio zen. Hori da. Bai, ez buelta hori ematea ondo etor zan, ez? Apur bat beste testu literario bat, edo, bueno, zuk eman zazun buelta hori ez dakit zelako buelta lan aukizen duen, ezta? Bai, bueno, etxeko sofak eta horma zuriak nahiko denbora pasatu eben. Bai. Bueno, hori moztu, esaldi hori. Baina, etxeko sofan ordu asko bueltak ematen, biografia estandar batek argazki horrekaz ez zeukan... Ja, ez dago esan eskontzen ondo karregaz hori. Ez, gainera, nik zuri esan otzu nien izan zan apur bat, buelta bat emoteko testuari, bai, esan testo periodistiko bat egiteko, edo ez, zan apur bat, bueltatxo bat emoteko, bertsolari moduan, edo, zuk ez hor zure airera, ez, usteko, baina testu horiek referentzi moduan hartun da, ez, bakoitzaren historia, zelan konta leiken testu baten, baina, era polit batean, ez, edo era, polita edo poetikoa edo ez dakit zelan, ez, eta, azkenean oso ondo batu dira, ez? Bai, jenteak oso ondo hartu ban hasiera bat emaintzat. Bai. Bai, eta egia da, jente asko dala, 51 argazki dire guztire. Pertsona bakoitzari argazki bat egitea ja berez nahiko komplikatua da, eta gero gainera testu bat zartzea, zeuzer ezberdina, bakoitzari bere izaerarekin lotura dekon zeuzer ematea. Ez kontua hori da, ez? Jakin barruzu apur bat bakoitzaren biografia edo, horregatik elkarrizketatxo bat edo egiten genuen hasieran, argazki egiteko, ez? Apur bat, nik txikitatik ezagutzen ditut eta batzuk banekien apur bat ze argazki egin nahi nien, igual ni pertsonaiek nigan zeukaten, ez dakit, nik egiten duen referentzia, ez? Baina beste batzuei, biografia behar nuen, apur bat argazkiaz zelan zuzendu edo zelan, beraiek zelan jarri argazki horietan jakiteko, ez? Eta biografia horietatik, testu horiek lantzeko, ez? Lan potentea bi urtetan. Bai. Bi urtetan, astiro, Bai, eta tarteka alkarreri presioa sartuta. Bai, hori da, zu hau egin behar da, ez, eta denbora pasa, eta gaina zen erraza, ez, ona etorri behar zinen, ni ona etorten nintzen, neguan, astearte baten, tabernara joaten nintzen, eta, herriko jendea hartzeko eta argazkiak egiteko ez da erraza, ez, orduan horre lan potentea egon zen harremanak egiteko, ez? Harremanak bat zeuden, baina bai argazkirako lan potentea egon zen, ez? Beraiekin hitz egin, batzuk ez zuten nahi, beste berdin zitzaien, ni nahi dituen pertsona batzuk ez zuten nahi, etxe batzutara joan behar izan nintzen, adibidez, emakumeekin, emakumeak elantxobe baten poteoan ez dituzu ikusten, edo kaletik ikustea, zailagoa da, ez? Orduan, emakumeen presentzia indartu nahi nuen bai liburuan, ez? Indartu behar zen. Eta horiek egiteko etxetara joan behar zen, batzuen ezezkoa, besteen baiezkoa, noiz geratuko gara, saio argazki bat egiteko arratsalde oso bat, eta gero 3 pertsonakin geratu eta bat bakarrik etorri, oso luzea, ez? Azkenean emaitza, nik uste bai badala arrantzalde herri baten argazki oso bat. Bai. Ez beti ulertzen dugun arrantzale figura hori bakarrik, horren barruan, dana bai tabernariak daukan pisua, medikua, postaria... Hori da. Eta, herri, konserberak, elantxoben 3 egon zirelako bere garaian, bauko... Bai. Lortzen dago argazki oso bat. Bai. Desagertu da mundu baten azkenengo argazki bat. Liburuan titula bai, hori pentsau behar izan gendun, eta esan zaila izan, ez da? Azkenean makuesak, Elantxo betarra kolokorren makuez moduen ja
bai. Internazionala da, Hori da. termino hori. Bai. Osea, elantxobetar bat da makuesa, ez? Makues bat, ez? Eta bada galdera ohiko bat, zer da makuesa, edo nor da makuesa. Baita, nik hor beti bi berzio entzun dudaz. Bueno, beti bat entzun dut. Bai. Nire ustez ez oso gatsa dena ulertzea herri bateko onartzea hori. Eta hori da Izaron konkistako estropadetakoa. Horre, Bermeo eta Mundakak jokatu eben Izaro zeinean, eta elantxobek egin ban epaile. Eta zelan Bermeok irabazi ban Mundakarrek esaten hoben eben elantxobetarrak males, esan da, que son malos jueces. Malos jueces. Eta hortik mal juez, makuez. Bai. Kontutan hartun da, ze urtetan izan zen erregata. Erregata hori egin bazen ere, bueno, nik irakurri dut, eta, bueno, begiratzen egon naz, eta antza, agian esan erregata hori ere egin, ez? Apur bat, leyenda moduan edo dago hor, ez? Eta oso ondo, herritarrengan oso ondo sartu den historia bada, ez? Baina ez bakarrik elantxoben, Busturialde osoan, Urdaibai osoan, oso ondo sartu da. Rigoitin galdetu dut 80 urteko pertsona bati, eta berako historiari kontatu dit, ez? Eta baina nik, bueno, apur bat makuesa nitza eta investigatzen dira, nondi datorren, ez dago inolako ikerketarik. Bueno, erregatarena eta zalantzan jartzen da. Zalantzan jartzen da, erregata hori agian ez lako egin. Izaro Irla berez ja, 2 mende lehenago ja Bermeorana zen, orduan erregata zeukan zentzurik. Eta Maljuez, 1719an Maljuez hemen Euskaldunen herri baten Maljuez erabiltzea, ez daukabe zentzu handirik ez. Orduan, bueno, horren zalantzan jartzen dute bai. Gero hirugarrena kontauko duzu, baina nik beste bigarren berzio horren izako baduko bere logika, bai? Berez, hau elantxobe ingurua bera Ogoinon magalean iten dauen makoa da, makoa arku formako egitura edo izango litzake, eta horren arko horretan bizi da jente, makuesa, horre baduka bere logika lekuagaz lotuta. Bai. Bestea baino pisu gehiago dago niretzako adierazteko elantxobetarra. Arratzalo da makoa, euskarazko hitz bat. Eta nik hortik hirugarren hori da makoarekin zerikusia daukan. Makoa ere da astoak eramaten zuten, arrastra egiteko eramaten zuten egurrezko zera, arku forma ere batzukan, baina... Guztarriaren antzekoa, baina jastoetan... Astoek edo idiek eramaten zuten, eta hemen zonalde honetan makoa erabiltzen da, termino horietan. Bueno, agian hemen horrei bizi zen makoak egiten zituena edo auskalo, baina nik uste zentzu gehiago daukala, euskerako zera dauka, jatorria euskarazko berba da, bueno, horre teoriak daude eta baino txute, ikertzen hasten zara eta ez dago ikerketa bat serioa esango dizuna, makuesak hemen didatorez. Bueno, guk egin beharko dugu,